enpresa txiki edo ertain, autonomo, saltoki edo ekintzaile zara eta zure jarduera edo enpresa proiekturako finantzaketa bila zabiltza? Elkargi da topa dezakezun bermerik eta biderik egokiena zure enpresa egi bilakatzeko. Zertan lagun zaitzakegu? Elkargi, garantia elkarte bat da. Irabazi asmorik gabekoa eta bermeen bitartez finantzaketa lortzen eta hemen baldintzak hobetzen lagunduko dizu. Finantza entitate garrantzitsuenen aurrean zure proiektua bermatzen eta babesten dugu. Elkargin, zure ideia onak jorratzen laguntzen dugu eta era berean, kreditu lorpena arazo batez izatea zuretzat. Elkargiren funtsa, enpresa txiki eta ertain, autonomo, saltoki eta ekintzaileen hazkundea sustatzea da. Gainera, oinarri ekonomia sozialen bitartez, kooperatiba, lan sozietate eta elkarteen garapenean laguntzen dugu baita. Eta guztia, proiektuaren bideragarritasunean oinarrituta. Elkargin, zugan sinisten dugulako, eta ideia honek duten garrantziaz jabetzen baikara. Zer egin behar duzu? Jar zaitez harremanetan gurekin, eta esaiguzu zeintzuk diren zure beharrak. Aholkatuko zaitugu eta zuretzako egokiena den finantzaketa aukera aztertuko dugu. Elkargin, dagoeneko 15.000 enpresa baino gehiago lagundu ditugu. 125.000 berme eskainiz. Ekonomia jarduera eta enplegu sustapenean aktiboki parte hartuz. Behar duzun esperientzia zabala daukagu. Zure ametsa gauzatu nahi? Sar zaitez elkargi.es web orrian eta zure proiektua garatzeko elkarrekin egin dezakegun guztia aurkituko duzu.